Laudioko kasinoan aurkeztu dugu landu dugun proiektu bat dela Amazigera, Arabiara eta Euskara batzen dituen hiztegi bat, poltsiko hiztegi bat, baina ez dela bakarrik hiztegi bat, badala bebai bi komunitate horietara hurbiltzeko nahi bat, elkar ezagutzeko, ikusteko ze behar dauden, Euskararen arlotik eta Euskara zentroan jarrita, eta izango dituena beste tresna batzuk eskaintzen dituena hiztegiak, alde batetik bideo kapituluen bitartez hiztegi hori aldetuko dugu, eta gero badaitu material gaigarriak, Euskararen erremintakutza, bauka transkripzio latindarra arabiarrarena eta amazigerarena bebai. Baina esan bezala hori hiztegi hori eta tresna hori baino zerbait gehiago dago. Egin nahi izan duguna eta egin duguna hilabete luze hauetan izan da komunitate horien gana hurbildu ezagutzeko beraien errealitatea eta euskararekiko ze behar dituzten jakiteko. Eta hau da lehenengo pausu bat. Harreman horietatik beste gauza batzuk sortuko dira eta bai azpimarratzea gustatuko litzaiake eukin dugun elkarlana, bai norbanakoekin, bai norbanako batzuekin eta baita elkarteekin, adibidez Agaraz elkartea, AEKarekin eta Arabako Foru Aldundiarekin.